Asteburuan hasiko da Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa nagusia. Eta edizio honetan, bost goierritar ditugu parte hartzaileen artean. Nerea Alustondo, Iban Urdangarin, Iñaki Apalategi, Iker Zubeldia eta Aitor Sarriegi. Zubeldia eta Alustondo aurreneko saioan arituko dira, igande honetan Bilabonan. Urdangarin eta Apalategi berriz, Hendaian izango dira, urriaren 12an. 2009ko txapelketan finalista izan zen Sarriegi, eta horren bestez, finalerdietan hasiko da. Azaroaren 16an du saioa, Oiartzunen. Eta nola ikusten dean txapelketa, egiten ba, kanporak eta dien oain, baina zerrenda egin duzten hasi nahi zein ikantatzen dut. Eta oso jende potente da hori ikusten dut. Hoi baino gehiago, eta deskartatzeko munko jendeik ez da hori ikusten dut, orduan oso gora jongo hori ikustea. Eta gero, izuntzea pentsaten, ba, aurrera junezki, aurrera fase nolako izango hien. Baia dauneko jende gogorra baldin bada, eta honen asa ikertzen baldin badie, oso istu joan modala kontu. Eta gero ne honi, ba, nik uste eta nok bezala jume garezula jende horret hortaz aztuta, badarela jakina baino, eta pentsatzen ibili be, eta oso oso konzentrauta, zuk alde zu guztie ateatzeko, eta jo, norbait hobea bada pasade dila, baino, eta alde zuen istuna, gari garezulan, eta alde zuena, alde zuena, ba, alde zuen gehienan aurretik, ziago. Kampion, uste lan egin. Euskarro txapelketa gala azkenean, txapelketa nagusi ez zozeak atizaren zuen. Jende asko zeok, aukera asko gehin, nire duintzea behintzen, jende una, eta lehen esan dut zena. Este ez, etxea bialdutako revistu horri behi da, antzitotze fotografik, mugibide bakoitzenak, bi karrera ez dauzkenak, oso jende gutxi zeok, bost egon gaitu. Eta ez hori bakarrik ez, jendea izenez behintzen oso jende una ikustek eta aukera, ba, misu. Duen oso una eta ezkeo, zoz egitea bat zeo, baina zaili dut. Ni neburu gondi ikusteiak. Fresko, ez nio gerret, ez saioz gehitxo indetelako, ez bertxeskola gehitxo, esan dira. Fresko ere, gordun, nire arazo izan dut, hori seguria de falte igual, baina freskuraz, ez zuba, dinungo mundurrik. Bueno, guri emeitzea jende zaun egerik, betiko lau gainak irakirako, nahiko berdin dut antxean ikusten zituak kanporaketak, eta sorpresak danet irutzi zuten, bato besten jenduta. Ikusko dugu. Ibilia ditu, pixkat. Pixkat ibilia ditu. Danet jote ditu, batzutan kriston sensazioak egin dut, txea entramentu dut, eta bestan behiz porruin da igual. Zilkiatu da, esateko mono, ondo gaizki. Oain dio erabate zentrau behar, baina ja, beste matxan ikusitako. Zeo zein beharren, eta batzutan ikusteneko son buru, sondoire buru eta kapa zeo zein gauzatako, ba, beste batzutan iruditzen zara, zein zela kapa ezen obertsua. Iskat, hori kontrolatzen asmatzea, txapetitzen. Gero aldan gehiena arrimatzen balin baiz, bai, indekian horta, ba, konto. Jende hogea balin bat zeo, ba, asmatzea, eta jende puntu gutxo bat atzen balin baizki, gaur, ba. Berez, oso zuzenaren, bidezko areztek, hain behan du sartzea jo lako aldeke dutea, ne ustez. Baina eskerrak, lehenengo saioa, ja, San Migueletako saioa nire hartu, eta seiek aurreako buko. Eliminazio pasioa gehi ematen dik, klasifikazio. Euskal airean